Ekosistema hezitzailea, herri eskola, publikoa, denona. Herritarren nahiek eta ametsekin egina, herriko ikasle guztiak elkarrekin bizi eta ikasteko. Haurtzarotik, goi-mailako ikasketetara iritsi arteko prozesuez arduratzen gara, familia eta eskolaren arteko elkarlana uztartuz, eta heziketaren inguruko gogoetak eta formazioak bultzatuz. Guztiok, ekosistema hezitzailea osatzen dugu. Elkar elikatzen gara, elkarren gandik ikasten dugu eta bide batez, denok aberasten goaz. Ekosistema hezitzailean gizartearen behar eta erronka berriei egokitzen gara. Behar diren hobekuntza metodologikoak eta espazio hobekuntzak ematen ari gara etengabe, beti ere, ikasle guztien ongizatea eta heziketa integrala eta eleanitza bultzatuz. Herria eta eskola dira gure habitate naturalak. Partaide aktiboak gara. Gure herriko ohiturak, historia eta askotariko istorio txikiak herriko elkarteekin batera lantzen ditugu. Zumaiarren arteko sarea indartuz. Denon artean, Zumaiarren heziketa eta elkarbizitza hobetuz. Urteak eta urteak jolasten eta ikasten. Urteak eta urteak hazten eta hezten. Urteak eta urteak Zumaia ereiten. Zumaiako herri eskola, denona.